Nazioarteko osasun erakundearen aurreikuspenen arabera, krisi honek goia joko du abenduan eta gauzak bere onera itzuliko dira. Aurreikuspenak betetzen badira, dioten bezala, Ebola birusa berriz ere bere jatorrira itzuliko da, oihanera, gordailu dituen txaguzarretan ezkutatzera. Hurrengo jauzira arte. Bitartean, birusari aurre egiteko bideekin saiatzen ari dira. Infektatutako pazienteek antigorputzak sortzen dituzte modu naturalean, eta horregatik gaixotasuna gainditu duten lagunen odoleko seruma erabiltzen ari dira kutsatuei laguntzeko. Etorkizunerako ere badira planak. Antibiralek gerra kimikoa egiten diote ebolari. Birusak egituran dituen ezaugarriak baliatuz, haren funtzionamendua blokeatzea da helburua. Txerto esperimentalak ere hasi dira probatzen dagoeneko, egoeraren larriak bultzatuta. Voluntario hauen gorputzak, ebolaren aurkako antigorputzak sortzen has daitezen da asmoa. Asmoak, planak, teoriak, saiakerak. Tamalez, ebolari aurre egingo dion behin betiko erantzuna aurkitzea da oraindik. Eraginkorrena dirudiena eta orain hartzen ari den bidea da, txertoena. Saiakera batzuk egin dira txerto birkonbinatzaileekin. Hau da, beste virus batzuk dira, baina ebolaren zatiekin, glikoproteinak eta bar. Animalietan entxeguak egin dira, makakoetan. Gizakietan oraindik ez, baina hori bizkortu egingo da. Industria farmazeutikoek ere interes handiagoa dute txertoan, antiviral edo monoklonalen bidean baino. Jende gehiagori saldu dakiokelako txertoa antivirala baino. Kasu honetan gertatzen dena da, denak nahiko esperimentalak direla. Hau da, gaur egun dauden antiviralak edo virusaren kontra espezifikoki joaten direnak modu esperimentalean ikertu egin dira. Orain probatzen ari dira pazientetan, gaixo dauden pazientetan. Azken finean, ebolaren birusaz kutsatzea ez da hain erraza. Arriskua txikia da. Beraz, kutsatzeko errazagoak diren eta ondorio larriak izan ditzaketen beste hainbat gaixotasunen aldean, sortu den alarma ez da hain logikoa.